Bueno, zuk esan dozu, Aron jaio zinela, baina zuk euskeraz ikisi zenduen. Bai, ezke ni etornitzen izango zute, hemen bakarrik dune, ni da, zera, Rioja. Bizo, da, zer pasatzen zen, erdera zezaben egiten, matematik, enbier, beti euskaraz entzuten, baina entzun bakatu dituz, Baina, gero etorri zen jente guztie, batzuk ikisi eben, baina gehienak ez, ezta? Ezke hemen berri zen, nire denpora, nire etorren zenin, gero hasi ziren torten, familiak geure edadeko mutilekin. Baina berri zen egon ziren castellanos y vascos. Kanpotarra da bertakuek. Da bertakuek neun nintzen bat. Beste guztiek kanpotarra. Da castellanos esateak norreri, ezta? Kanpotarrak. Egon ziren euskeraz hasi ziren ikesten, da gure egin batzuk egin bien, txarto erobeto, da egin bien. Da denporiaz, zatu ziren, kuadrilla, baina gehienak ez. Gehienak izan egin eurera, zer gure artien, gure euskaraz egin duena, gure badik. Ezken nire pasizata, etxien, ama, haite, etorri lagun bat etxera, da, berretan erderaz, da nik nire lagunaz euskaraz. Osea, ez ezaban urtetan erderaz etxea, da nire etxien zen molestetan, Piperri, pesar de bien,